Lanbide Heziketako ikastetxe publikoen elkartea da Ikaslan. 1993an sortu zen, Ikaslan Gipuzkoa eratu zenean. Gerora, Ikaslan Araba sortu zen, 1995ean, eta azkenik, urtebete geroago, Ikaslan Bizkaia. 57 ikastetxek osatzen dute Ikaslan. Ikastetxe horiek, lidergoa eta jardunbide egokiak partekatzen dituzte pertsonen garapen profesionalaren eta giza garapenaren alorrean. LH publikoak honako erronka hauek ditu. Gizartearen erronkei erantzutea. Enpresei lehiakortasuna emango dien prestakuntza kualifikatu bat ematea. Eta berrikuntzako eta teknologiako aldaketak bizkor xurgatuko dituen kalitatezko prestakuntza bat ematea. Ikaslanek konpromisoa hartu du berrikuntzako eta kalitatea ziurtatzeko prozesuekiko, kudeaketa sistema aurreratuak erabiltzen ditu bere jarduera esparruetan, eta teknologia berrien esparruko lidergoaz arduratzen da eragile sozial eta ikastetxeen artean. Ikaslaneko ikastetxeek inbertsio handi ugari egin dituzte azken belaunaldiko ekipamenduak eduki ahal izateko. Ekipamendu horiei eta erantzukizunean oinarritutako balio pedagogikoei, taldelanari eta ekimen pertsonalari esker, gizarteak eta enpresek lanbide heziketa balioestea lortzen da. Prestakuntza zikloetan teoria eta enpresetako praktikaldiak uztartzen dira, eta horri esker errazagoa da gerora ikasleak lan munduan sartzea. Eguneroko lanen artean, ikaslaneko ikastetxeek enpresa sektorearekin lankidetzan enplegurako prestakuntza ikastaroak egiten dituzte, eta ikastaro horiek gero eta garrantzi handiagoa dute gure gizartearen bizitza osoko ikaskuntzaren alorrean. Enplegurako lanbide heziketako azpisistemaren edapenari esker, enpresa txiki eta ertainetako langileen parte hartzea handiagoa da prestakuntza ekintzetan. Beste alde batetik, ikaslaneko ikastetxeek kultura ekintzailea sustatzeko prozesua gauzatzen dituzte, bai eta enpresak sortzeko proiektuak ere, eje eta urrats bat programetan. Programa horien bidez, ideia berrien haztegi eta eragile bihurtzen dira ikastetxeak. Lantzen ari garen erronka berrien artean, aipatu behar dugu ahaleginak egiten ari garela euskarazko zikloak eta ziklo eleaniztunak modulu batzuk ingelesez ikasteko aukera emango dute ezartzeko. Ezin dugu ahaztu gero eta lotura estuagoa dutela lanbide heziketak eta unibertsitateek. Gure inguruko beste herrialde batzuetan gertatu deneran, bi aukera horien dinamikak bata bestearen bateragarriak eta osagarriak dira. Europako mugikortasun programei esker, Europar Batasuneko beste herrialde batzuetan egin daitezke praktikak. Praktika horien bidez, hizkuntza gaitasunak hobetzen dira, eta gero eta globalizatuagoa den merkatu bateko enpresen beharretara egokitzen da prestakuntza. Emakumeak hasi besterik ez dira egin lanbide heziketako ziklo teknikoetan parte hartzen, baina aldaketa badatorrelako itxaropena pizten du horrek. Orientazio egokiago bat eta gizartean gertatzen ari diren aldaketak funtsezkoak dira emakumeen lana normaldu dadin eskari handiena duten espezialitateetan. Ikaslanen eta elkarteko ikastetxe guztien sedea da sortzen diren erronka berriei aurre egiten jarraitzea, erakundeekin, enpresekin eta beste eragile sozial batzuekin lankidetzan, lanbide heziketa publiko hobea lortzeko ahal bada. Lanbide heziketak eskerrak eman nahi dizkie erakunde guztiei ongi ulertzen baitute, LH-ek etorkizuneko aukera ugari eskaintzen dizkiela gure ikasleei eta oro har gizarte osoari.